Sabe Berasotegi zorionak garaipenaren bidera itzuli zera gaur Amurrion, zuk behar dezun hori zeukan gaurko lasterketa gogortasuna mailera, baina batez ere abiadura handiko helmuga eta bi ingrediente horiekin lortu duzu gaurko garaipena. Zorionak, nola junda eguna? Bai, eskerrik asko. Niretzat karrera oso polita izan, ze ez da oso gorra izan, baina oso azkar joan gauan guztin, eskapa intento asko egon die, baina betzon tarte ikikia lortzen inork, eta azkeneko malda gaur horietan erabaki da karrera asko selekzionau da, asko azkarri godeu, eta jau gehan grupo txiki hortan esprinea iraztea lortu dut. Esprinean erabaki da, azkarra zuzenen, baina taldetxo hortan, ez dako horra izan diren azkeneko kilometroiek, jende azkarra zegoen Rodrigo, baitare Etxeberria, ez zan hain jarraza. Bai, jende azkarrak pasado oso aldapa esplosioa zen eta jende azkarrak normal nola pasako ondo pasatzen ditu, baina bueno, nahiko ondo jokau ditu nire bazak, huekoak istea utzi bartzaren utziz eta bukaeran rematauz. Horten ez dugu Euskal Baiara kriteriuma, baina beste bi egun ditugu lasterketarako, lehiatzereko, erakutsi duzu maila honean zagu dela, ikusiko dugu hurrengo bi egunetan, biharko helmuga bai azkarra da, baina gatzaga dago, eta asteazkeneko helmuga oso horra da. Bai, betiko karrerak, badakigu nolako izaten dien, gorrak, eta bueno, espero deu ratxa honek izaitzea eta aldan hobena ibiltzea. Zorionak. Vale, asko.